Donibane Lohitzuneko Jaialai frontoia. 2017ko azaroaren 26. Julio Soto eta Agin Laburu 8 txikian. Begiak itxi ditut, belarriak ireki, eta pertsona bat ikusi dut itsasertzean, zalantzati. Belaunetaraino iristen zaio ura, zilborreraino, sorbaldetaraino. Bi motatako pertsonak daude munduan. Lehenengo, arrautza frigituaren gorringoa jaten dutenak, eta alderantziz. Gorringoaren zapore maitatua azkenerako utzita, pixkanaka zuringoa irensten dutenak. Norbaitekin lo egiten dutenean, ohearen ezkerraldean etzanoi direnak, eta eskubialdean nahiago dutenak. Aterkia beti gainean daramatenak, eta euria goian behan ari duenean ezurretaraino blaitu ohi direnak. Prentsa eta liburuak pantailatik irakurtzera ohitu direnak, eta paperaren defendatzaile sutsuak. Kafea esnearekin eta azukrearekin hartzen dutenak, eta hutsa nahiago dutenak. Bi motatako pertsonak daude munduan. Hondarretatik uretarako aduana bi aldiz pentsatu gabe korrika igaro ohi dutenak, eta ni bezala, itsasertzean ez aurrera ez atzera guztiz blokeatzen direnak. Begiak itxi ditut, belarriak ireki, eta pertsona bat ikusi dut itsasertzean, zalantzati. Belaunetaraino iristen zaio ura, zilborreraino, sorbaldetaraino. Desagertu eginda. Lehenik belaunetara bada nahiko tarte, gero txilborreraino aparte, gero sorbaldetara aparra bitarte, eta segi horrela desagertu arte. Larai, lararai, lararai, desagertu arte.